Iepa, iritsi zego azkenean final handiaren eguna, goizeko 12:00 gabiltza sekulako triki bertso potea dukita gero, hemen Bazkaria Markina Xemengo gaztetxean. Ta zer gertatu da gaztetxe honetan, Nerea? Orain arte gure platoa izan den Akerbeltz gaztetxea okupatu egin digutela. Beraz, gurea dena berreskuratzera etorri gara. Barkatu, zeintzu zari zuek? Gu aurkezleak? Ez izari hartu hemen, aforu beteta da. Baina nola beteta dagoela? Ez, alda hemendik. Jo, Nerea, eta oine, zingo gu ba. Lasai. Bertxozale elkartea horretarako dago. Zuzendariari deituko diot. Iñaki, bai, begira, ez digute uzten sartzen plazatik gaztetxerako finalean. Bai, mugituariak mesedez. Bai, egingo duzu? Bale, eskerrik asko. Barkatu, lele zartu eta foru beteta da, zari ez hartu, Balakizu norekin hitz egiten ari zaren. Ostra, barkatu, sartu. Bertsolariek nola dakiten gure lekuan jartzen, ez? Gure buruan sartzen. Ondo empatizatzen dute. Bidiorako bertsoren batzuk aukeratzen ze borrokan, 8 ziranta alaretzuten bakar bate una bota. 8 ziranta alaretzuten bakar bate una bota. Eta zeintzu ziren 8 bertsolari horiek? Hainbeste bertso, hainbeste saio, hainbeste kanporaketa, final lerdi, final laurden pasata gero, final handian kantatu zuten bikoteak, hauek dira. Nola aldatzen diren gauzak, kamarada? Kontuz, kamara da. Bersotan, guri miraz ez da iguzue, utzi bersoa. Aitormena. Aitortza. Aitortila. Tortilla baldau ba. Erraniko sarduan txispa probatu nahi? Nerea, ikusi nuen zure fama edatzen ari dela, eta gai jartzaile izan zinela final handian. Baina, gai jartzaile edo, ez dakit, nahiko triste eta isilik nabaritu zintudan. Ez altzi zaizun hitz egitea gustatzen. Bai, baina enekori gehiago. Hemen gatoz, Gubixo, plazatik gaztetxerako finale ederra aurkezteko askuaz. 7 gaztetxen artien antolatzen dena, 32 bertsolariaz, finala Markina Xemeñen, 32 bertsolari hasi ziren bidien, 8, etorri ez da. Helburuek aipatu bidien, 32 bertsolariaz, gai jartzaile lantaldia da. Eta gaur, plazatik gaztetxera egune. Justo, ez da berea? Larre egon zendu garek, ez dela zindu ez gaingo da. Zer bertsolari dugu ez gaur nerea? Egia da, 8 bertsolari bikain iritsi zirela Markina Xemengo finalera, baina hala ere guk sumatu genuen atzean geratu diren bikote batzuen falta, batez ere agurrak prestatzen denbora asko pasatzen dutenena. Bai, hala da. Gema eta Maider gogoan zaituztego. Kantatzen astera goaz, kantatzen astera goaz. Gorka, oiorra borborka, gorka, bertsonak bota, saioko zarrena diferentziakin, afeitauta datorri berri ez Klasiko irutruku. Beste lagopeto beha hola, ritmo,
Eta bestek agur erdia, ia izketan bezala, nabaritzen da bainu kortaren herrira etorri garela. Nerea, bertsolariak holtza gainean jartzen direnean, normalean estatiko, geldi hor mikrofona horrean horrela goten dira, eskua poltsikoan sartuta. Baina hori plazatik gaztetxeran aldatzen ari da, ezta? Bai, hori lehengo bertsolarien kontua da. Orain gorputz espresioa da giltza. Ni bizitzatik noa oinez, baina kontuz kamarekin, topatukoak ondo portatu daitezen gurekin, egunean ta bertxotan nik jokatuko dut berdin, baina maia saioan zehar txalorik ez egin. Nerea, gorputza dirazpenaren kontua gustatu zaite, Ze ondo pasatu genuen markinan. Goizean goizetik elkartu, gero trikibertxo poteoa, gero bazkaria, eguraldi bikaina, dena alde zegoen. Sekulako bazkari goxoa. Bazkari goxo-goxoa, ondoren jolasak, barre pilo bat egin genuen jolasetan, eta ondoren noski final handia, eta gero bokadillo goxo-goxoa jan ondoren berriro ere, erromeria egon zen, goizaldera arte. Eta beste denak jolasten ari ziren bitartean, guk gure pasapalabra propioa egin genuen. Bai, horretarako lehiakide berezi bat etorri zen gure mikrofonoen artera, azken urteetan Gipuzkoako final guztietan egonda. Eta ez da gai jartzailea, ez da Saroi Jauregi. Punta-puntako bertsolaria da. Doinuen malabarista, hitzen artisaua, artista hutsa. Baina halere ez da gure galderei erantzuteko gai izan. Denbora, Arekin. Plazatik Gaztetxera txapelketa irabazi ez duen, baina irabazi nahi duen bertsolaria. Arekin. Urekin ez, Arekin. Aitor Irasortza. Ez, Andoni Egaña. Jerekin. Burura azkar igotzen den edaria apartzua. Garagardoa. Ez, Gaseosa. Emerekin. 2013an bekeko txapela janztea merezi zuen bertsolaria. Maia. Ez, Mainukorta. Bekta, esos. Perekin, lotxak entzen duen edaria. Pitilingorri. Ez, Porrusalda. Zetarekin, plazatik Gaztetxerako entzuleek jasan behar dutena. Zarata. Ez, Zigorra da. Gabin jo, gabin. Urrengoan asmatu berdipa, Nerea, finalak izaten dira hor, agurretan, bertsolariak, barrenak usteko momentuak, momentu goxoak, elkarri hitz politak esateko. Bai, momentu baten Akerbeltz Gaztetxeak El Diario de Patricia ematen zuen. Horregatik egin dugu, deklarazioen top 3. Txakalaldi zailetan guk elkar daukagu, familia eredu berri bat garagu. Hore bat da, zurekin aurkeztea. Eretzako ere bai jokin. Beti eramango zaitut bihotza. Monto. Pikaina zara. Zure. Berdin ez dira.
ore. Ore bat da niretzat, zukin kantatu izana, mil esker zuri ta zuei, musu handi bana. Eta hitz goxoak eta gero euskal besarkadaren momentua iritsi zen. Berriz plazer bat izan da, zukin kantatzia. Larun batean finala entzuten ari nintzenean, nire inguruan jendea hasi zen esaten topo edo, poto edo, popo edo, zer da hori? Ez nuen ezer ulertzen. Poto izango zen. Poto da, epaile irizpideen arabera bertsolari batek egin dezaken akatsik larriena eta barka ezinena eta gehien penalizatzen dena. Horregatik guk, gure finalistak holtzara igo horretik, proba bat egitea erabaki genuen. Hau izan da gure finaleko antipotina. Bueno, hemen datoz bertsolariak. Ea tramparik egiten ez duten. Antipotina, mesedez, txixa barrura egin. Zuen analisiak behar ditugu. Hemen dauzkagu. Beraien urduritasunak gorderik, bertsolariak banan-banan, pixa ondo egin dute, ea potorik badagoen, gure laborategietara bidaliko ditugu laginak. Itxura ona dute batzuk, baina batek daki ikusiko dugu. Ekin beharko diogu antipotin frogari. Hemen akatxerako tarterik ez dago, Ez. Ea, lehenengoa. Nirea Gorka Maiz. Nerea Aitor Salegi. Garbi. Nirea Garbi. Gorka Garbi. Aitor Salegi Garbi. Ondo da. Ea Bik gainditu dute. Aratzi Gartza. Eli Pagola. Hau dardarkaria, Hau dardarkaria. Alarma. Elik Poto. Positibo. Aker beltzeko akelarrean, dantzatzen hasten bagara, asteleneko goizalderarte, luzatu beharko gara. Erabakia dago gure eskuetan, hori entzuten dugu azken urteetan. Nik ere sinisten dut azken urteetan, ta erakutsi dezagun gure eskuetan. Hortaz, Nerea, honek ezin du horrela jarraitu. Plazatik Gaztetxerako administrazio kontseilua bildu beharko da, erabakiren bat hartzeko honen inguruan. Ez da posible txapeldunak antipotinean positibo ematea. Horrenbestez, mesedez, adi egon zaitezte ondorengo asteetan, erabakiren bat aterako baita Plazatik Gaztetxerako administrazio kontseilutik. Nerea eta Jokin gera gu kazetaritza ikaltean, hobe genuke berriro ere bertsolari izatea. Hobe genuke berriro ere
Topatu dugu mikrofonoa. Hemen txigaude Akersbel gaztetxea. Akersbel gaztetxea. Plazati gaztetxera bukatu zegu. Eta gure web telebista saioa ere bai. Ez gara emozionatuko nerea. Saioa humorez eta alai bukatu beharko dugu. Eutxi malkoei. Eta eskerrak eman beharko dizkiogu hemen jendeari. Lehenik eta behin, nola ez, Zoraluzeko, Markina Xemengo, Antzuolako, Eibarko, Elgoibarko, Debako eta Mutrikuko gazte asanbladei guzti hau antolatzeagatik eta saioak zuen gaztetxeetan hartzeagatik. Eskerrik asko baita ere, gaztetxeetan zirikatzen aritu diren saltxero guztiei, eta noski kantuan aritu diren bertsolariei eta gai jartzaileei ere. Eta nola ez, topatuko kideei, kamararen atzean sekulako lana egin dute. Zuri Nerea, eskerrik asko, ore bat izan da. Baita Nerea ere, Jokin, zoragarria izan da zurekin saioa aurkeztea. Eta noski, eskerrik asko zuri ikusentzule, astero pantailaren beste aldean zain izateagatik. Eta besterik gabe, ala nahi baduzu behintzat, gaztetxean elkartuko gara. Bueno, da beste barik, 2015ko Plazati gaztetxerako txapeldunek eta txapela jasoko da benak. Eli eta Inau!